Itxaso Paia, Gorka Chamorro eta Hirurok sortu genuen dela urte eta erdi zelako kultura ideiak, eta gure helburua izan da jaialdi bat egitea, landa eremuan, eta gure irizpideen etatik abiatuta eta gure marra gorriekin. Landa eremua, kultura eta berrikuntza aztartuz. Aurreneko edizioa Zeberion izango da, eta aukeratu dugu Zeberio, kasu honetan ni neu Balmasiakoa naiz, eta orain berriro bueltatu naiz, baina 10 urte Zeberion eman dudalako. Gorka Arrankudiagakoa da, eta beraz herria ezagutzen genuen, eta maite dugu, eta nahi genuen hemen egin opari bat uste dugulako dalako herriarentzako. Hau lehenengoa da, baina gure asmoa herriko fest bada izatea urtero herri ezberdinetan egitea. Oraindik oso goiz da jakiteko zein den etorkizuna, eta momentuz asteburu honetan Zeberion zentratuko gara. Kilometro zero esaten dugunean beti agian elikagaietara pasatzen gara edo hori pentsatzen dugu, baina kilometro zero izan alda dana. Kultura bebai, kilometro zero izan alda. Jaialdi bat irudikatzen dugunean hiria irudikatzen dugu, eta hori ez du zertan horrela izan behar. Landa eremua Euskal Herrian garrantzia handia daka, sorkuntza landa eremuan ere badago, eta kultura ere landa eremura ekarri dezakegu. Orduan, iruditzen zaigu oso garrantzitsua da gogoratzea, hau dela gure esparru naturala Euskal Herrian, ez? Eta zergatik ez, hemen badaude sortzaileak, badaude antolatuak, badakate zer esan, eta uste dugu garrantzitsua da, mundu guztiak ulertzea kultura leku guztietan egon aldala eta landa eremuan baita ere. Musika etortzen zaigu burura, eta hori bai egongo dela, egongo dira talde potoloak, Euskal Herrikoak zein kanpokoak, baina baita ere egongo dira mainguruak, egongo da soka, egongo da bertso saioa, egongo da dantza, egongo dira tailerrak. Gure helburua izan da, balik eta jende gehien bildu, eta ulertzea jaialdi bat, elkarlanerako ere aukera bat izala. Horretarako adibidez, Abir Madariagak biratuko ditu mainguruak, eta bertan guretzako oso garrantzitsuak diren bi elkarte ekarri ditugu. Bat, Mar, Mujeres Artistas Rurales, diala Aragoikoak, eta besteak Dar, Dones Artistas Rural, diala Valentziakoak. Uste dugu hori bidea izan aldala, igual agian hori Euskal Herrira ekarri aldogula, eta zer ikasi ere badaukagu, hortatik. Noski beste kolektibo batzuk ere ongo dira, Muturbeltz Garrantzakoak, edo Maskilu hemengoak, Herrigora, edo Aiaraldea. Baina esan nahi dudana da, jaialdi bat badala, baita ere gogoetarako tartea eman aldiguna, gozatzeko tartea, jateko tartea eta dantzatzeko tartea. Orduan, esparru ezberdinak jorratu ditugu. Dana zentralizatu dugu Zubialden Zeberion, ez da oso handia, baina bain bereizi ditugu gune batzuk. Hemen atzean dakagun karpa, izango ja kontzertu potoloentzako karpa, baina gero herrian egongo da frontoia, egongo da plaza eta egongo da ogarra. Eta oso argi geneukan Zeberio zaindu nahi dugula. Ez dugu nahi izan munstro bat erortzen dana Zeberion, orduan Zeberioztarrentzako aukera bat izan behar du, eta alik eta oztopo gutxien jarri, Zeberioztarrentzako. Orduan autobusak antolatu ditugu, bai Ugautik eta baita Igorretik. Orduan Zeberioko herria ere nahi izan dugu integratu jaialdian, eta nahi duguna edo guk behintzat gure nahia da hau izatea aukera bat guretzat, antolatzaileentzat, kulturgileontzat eta baita ere Zeberioztarrentzat, danak elkarlanean jarri eta gozatu. Herrikofest.eus webgunean egongo dira sarrerak salgai, baina baita ere hemen fizikoan egongo dira, bai egunekoak eta baita hiru eguretako bonoak. Orduan, animatzen dut jendea, gerturatzera, egongo gara gozo karpa erraldoi baten edo aterpean, eta eskaintza gure ustez berezia eta interesgarria izan da.